Eskerrik asko tortzatik, Berezikia da, baina, hemen gaude ditzek. Bak uste hau Masiatzenek kulturaztik baron antolatzen ekin zidala eta Goliakin elkarramin antolatzen dugu itzaldi bat. Behaxen euskal kultur jardunaldixen baron. Eta, Masiatzenen kultur atala pixket kaleratzeko eta gure ikuspegi pixketa saltzeko pentsau benun Gotzon da Igor bixek aspalditik gaitzen bueltaka ideia batzuk plazaratzeko daukeben itzaldi bat ekartzia. Pixkete pentsatzen dezortuko jozutela, baina Gotzon literatura mundutik hasi zen, literaturan badauzke poesi pare bat liburu, arrakadak eta, gero, oso ezagunean Katamaulo negilea da, hor bai uste, berritxarrak egurin dugu, txera lautxi azkutixen egin uste azkena gaina. Eta gero, poesix eta aparte, errotik novelare badauke. Hortaz aparte, gero gertatzen bezala, Igorre, bertzolai mundutik enetortu darren, gero hori beste musika mundune bere bikoti esan daigun, bikote artistiko esan dago, iturriakin, zazpizkalekin, hainbat gauzein deku. Baina ze pasatzen du, gero hori antolakuntzanen, Gotzone larraitzutarra, hango mugimendu dana, hauek 2000ko biztanlin zegureko mugimendu sortu deben sortzaileetako nauzinetako bat esango genuke. Eta gero Igor da, Durangon, oin hasi zena zigarraztea esateziko, ez? Oindela zaharrekin hasi zinak oindela bihute, eta horre Gotzone geran duzula, eta horre hainbat gauze batein dituenak, eta horren ondori xoz, igual ditzela, biz baten esango genuken hemen, saltzero batzu ditzela, eta pixket hori azaltzea dut, ez da gaur, behar moa xo dit. Arratzaldeon. Igor naz, Jaime eta Nieves entzemie, Mai eta Garazi naike. Eta saltzero esan da, guztu dut ez dakik gure esaten da horrekin be, gauzulean. Edo zelan behiulenek egin epokie guztut, egin bote txeko momen euskera zor, erakutzen. Primero, vale. Horretik izan Jaime eta Nieves entzemien antzela. Ustot enfokie pertinenti eta egokize dala, guk gaur hemen botar guzen ideiak, egingo guzen, egin esan proposamenak, ez datoz, ez dakiz, tesi akademiko egin joguleko, ez da? Hemen ikusi gota burra laburpena bat horrela, eta irakurtzen bintzat jakingo zuen, euskarazko kultur gintzie sendotzeko eta eraginkortzeko gure ikuspegitik auzo lanien enbidala defenditzie izangoa guk gaur egingo gure, hori da gure guztie eta hori zehaikik eta zertarako azaldu gure nunketa aldan neurretzen konpartidu bai zuen guztiekin eta gu konklusio horretara edo iritzi horretara heldu bagara eta hainbat urtetan auzolanien eta bat-bateko eskalan jardun duguleko hainbat ere muten, ez bakarrik sorkuntzan, izan dikela birba gure jarduerarik ezagunena, ez bagase baik ere, nik deuk Durangon Rebaro Euskara Elkartea, zertzenekin guztize pareka garezean Euskara Elkarteen 15 urtekin hasi nintzenetik hor bueltan betian ignabil, gero hortik sortutako plateruenak afantzok izen proiektuen bai kultur programazioen, bai zuzendaritzan, Euskal Herriko Ortosa Elkarteko sustapeneko Euskal Herri mailako arduradun izan nintzen, barriro bueltara, hanboton behin bat urtetan egonaz lanien. Zan gurot, hainbat arlotatik jardun dugule bai nik eta baite hau ez da gure kurrikulumen gotatik espaz, hainbat arlotatik jardun dugule keskatzen gaituen gai honetan. Eta hori esan da, eta beti esaten dugu laburrek izetan alein duko garela eta gero luzetu jen gara, ari de jokot, ez? Nik apur bat zuzan ikuspegi teoriko esati asko esati da, baina
planotxo bat edo mapatxo bat markauko eta gero hortik beste kontu batzuk apuntalako esgotzuenek, ez da? Baina esango dunke, azken baten euskarazko kulturgintzie beste edozein arlo lez, ekologizie, parekidetasune, edo ekonomizie, barni uste zein, hiru ikuspegiatik edo hiru logikatatik antolatu lehik, ez da bat izango ditzeke herri ekimenan logikie, edo usolan ekologiki gure gozu ediku, edo parte hartzien logiki eta bat. Beste da logika instituzionala izango ditzake, agintarizek, teknikarizek, arauek eta barrak, eta hirugarren bat izango ditzake merkatuen logiki, ez da? Eta hori esatu biltzeke, enpresak, konsumue, irue eta bar, ez da? Horrek hirurek onartzen badugu, eskema moduen, ez? Edozer antolatzeko euskarazko kulturgintzie bai, horrek hirurek diela logikak, barriro errepikatuko da espada, ez da herri ekimena, logika instituzionala eta merkatuko logikie, gu pentsan dugu euskarazko kulturgintzie gaur egun sendotzeko eta eraginkortzeko modu bakarra herri ekimeneko da, auzolanien ardaztuteko. Beste esan gure beste bisek borroen bidenik. Espada segure iritziz, ardatza horren bueltan antolatzien lortu biko gonkela. Azteko horretaz konbentzitu biko gonke gure burue eta beste bi logika horretan jarduten da bien personak, alderdizek, enpresak eta barrak, ez? Hau esaterakoen eskabiz esaten bereziki maila ideologikoen hori defendidu guleko edo maila sentimentalin hori iruditzen jakuleko plazenteroen, ez da? Hori bebai iruditzen jaku uste bai batari eta bai bestiri. Baina barri doinot iruditzen jaku benetan gaur egun lan eraginkor bat eikekotan hori dala bidie. Zaitik iruditzen hori dala bidie. Uste dugu euskaldunok gure baitean izaera bikotx bat. Euskaldun bat ikusten dugu lekuen, ikusi dinke hiritar europeo total bat goiti berakue, bere erosalmenakin, bere mobilidadiaz, bere informazio jasoteko gaitasun guztiziaz, eta gu normalak gutako bakotxa hori gara. Sartzen gara interneten, ikusten dugu buruzen hizkuntza guztietan hainbat informazio, asteburuen abioi hartu eta Berlinen ahongenke, eta astelenien, ez dakit, joen ez dakit hemen zein dauen, Max Center etorriate berbie, garbera da joen, ez dakit nola joen, eta Bruce Springsteenen disko erosi, eta beste, hori gu normalako moduen, baina euskaldunok kolektibo moduen begiratzen badoguz, edo begiratzen badugu geure burue, eredu horretatik kanpora gauz. Zergaitik estaturikoako kultura bagarelako, eta numerotan gutxi garelako. Eta horrek zailtzen dau gure eguneroko biarra. Bi izaera horrek hartu dugu kontuten lan egiterako duen. Ez bata, ez bestie ezin dugu zaztu, ezta? Euskaldunek normalako moduan erakarri bihuz, baina liberien importante izango ditzeketanok ikuspegi hori geure ganatzi, ezta? Honegaz esan gurotena da, lehen esan dut auzolaneko edo herri ekimen ekologiki izango litzakela euskal kulturia sendotzeko eta eraginkortzeko bide nagusizea, baina beste bisek bukatu barik. Beraz, aldi berien esango dut, etxaten nabilena da, irure landu bidugu zela. Zai ginot iru landu bidugu zela, apur bat errepikatzea da lehen esan dakue, euskaldun gure burueri begire, ipin ezkero egiten dugun irudi bikots hori, idea hori, apur bat errepikatzea da, baina esan ikena euskaldun nongan hiru logikak dauzela bizirik. Herri ekimeneko logiki bizi dau, logika instituzionala bizi dau, eta merkatuko bai, eta beti pinoten adibidea da
ez dekotelako barrik topetan ibili biharrik honen adalako da euskal kantutegize. Euskal kantutegize kanta berberak, balizio da bie, herri bazkari baten ostien, jente kantuen ipini, eta ospakuntza komunitarizo bat egiteko, kanta berberak, balizio da bie, euskaldun barrizei, euskalduntasunen simbolismo irakusteko, herri guztietan egin kanturi gure egiteko, eta kanta berberak, balizio da bie, Kepa Junkerak, munduko ez dakitzen bat abeslarikin, disko irukoitz, saldu eta publizitau eta ekiz bat indaizien, ez da? Kantak die bat. Orduen, bueno, irule landu bidoguz, baina hiru logika horrek ikuspegi kritiko batetik gehituko gunkez, eta bakotxak euskarazko kulturgintzari zer dakartzon, bueno, aztertu. Eleka azterketa oso zehatz bat, edo oso harin bat, gaur eskala sartuko ez dakiz zehaztasunetan, baina, bueno, apur bat lehen laburtu dodan hori izango litzak. Ez dago kartzen badu merkatuen logikie, hor, konpetitzeko, espainolakin, frantzesakin, inglesakin, hor konpetitzeko, gure numeroek emoten dabie oso izar gutxi eukiteko, eta oso enpresa gutxiri irebazizik emoteko beste, eta gure sistema osue, horren inguruan antolatzen badugu, kasu bat emaino gehiagoten antolatzen da moduen, horretan eukin gonkezan bale galtzuenak, jarraitzeko kultura zaile, eta ITB taldie, pile maduz horretara esklusiboki, eta gure artistarik onenak edo entzutetzuenak bide horretara pile maduz, bueno, ekiz emaitza lortuko guz, baina oso ahule gara hor, eta horrek ez dugu uste guk emoten denenik 20 urterako bidide, baina gehi zorik. Logika instituzionalien badeko guz, baliabide batzuk. EAN ondizienak, Nafarroan gitxiago, Peraldein gitxiago ondino, baina, bueno, badeko guz, baliabide batzuk. Baina uste horretan gure baliabideek oso ahulek biela, eta bestetik hor badagoela diskusiñarako anabasa potolo bat bai, asko aklaratuko gunkena Euskaldunon artien azteko, ez da? Azken baten hori logika instituzionala estatuekin lotuta atorrena, nundi ator, nazio edo kulturak ego izan lekuen, estatuek sortzen dugu nazio kultura bat, gure kasuen estatu barik. Sartu ginen nazio kulturen aro horretan, baina aparte sortzen die beste dikotomia batzuk edo kontrajartze batzuk, datozenak apur bat eskoliek herrizei kulturie banatu bierran idea horretatik. Eta hor sortzen die moderno edo tradizionala, popularra eta jasue, lokala eta universala, eta antzeko irizpideek. Horrek irizpide danak nagusiki zeta baina betzen dira, botera harremanetan. Ezitu de kultura universalak modernoek eta jasuek. Estaturik galtzuenak dekizan nazioen kulturak. Eta noz bihurtzen da ez dakiz arte afrikano jaso, Picasso egiten denien viaje bat, eta torten denien barrio Europara, eta hango arte popular horretan oinarritute egiten da benien X kuadro. Edo Rolling Stonesak odizen nire Marrokosera, eta kanduto pilo bat erreta gero, hango musikari batzuei lapurtuteko riff batzuk eta ez dakiz zer batzuk, egiten da izenien euren disko, ordein jakurtan moderno. Zer esanik ez, txokoko eta universal eta alako kontuekin, ez da? Eta gero beste saltza bat hemen dekune, importantie, da euskerie eta kulturie politiki edien edo ez dien. Zer dan politiki edea zibiko nuke diskutitzen. Politiki alderdizek die,
edo gaur hemen politik egin gabiz. Ezta? Honetan sakontzi gaur ez da toketan, baina euskari noski politiki ala. Esango neuke, herri honetako arazo identitari zuen ardatz nagusizea da. Baina, bueno, horretan itxiko, ez? Eta ostera uste dugu, batetik, gaur arte, ailegagoa da euskari eta euskarazko kulturia, herri ekimenari eskerri zen dela. Ez da motiburik ez dugu, pentsa gaur arte du bada euskari izendanik boterieri esker, segur ez dugu eukin gehien seguramente ontsa diku. Eta azkenengo hamarkadetan be, segurazki gauzarik interesantienak da injartzuenak be, logika horretatik etorri di, ezta? Ikastolak, alfabetatze euskalduntzie, eta bar, eta bar. Eta hori momentuen behar gupetzetan du, hori dala gure injargunen nagusize. Eta zein dago injargunen nagusize? Bat bateko eskalie, kalie, eta jentie. Eta jentie esaten dugu nien eskaiz populismo ikeri buruz horrekin, zoa jentie gara gu. Ni jentie naz, zuek jentie zarie, eta geu gara gure injargunen nagusize. Eta kalie, zeretik, geu gauzelako hemen kalie. Hemen kalien ez dagoelako esen TV, espasa, ez dakiz zer. Eta hor eragiten badugu, eta jentien arteko auzolaneko logikak utzatzen baduguz, benetan, sinistu iten du, eta gaina ikusi iten duguleko gauza batzuk agorren atarten dugu zenien, injertzu garela, gainera jentiek gozatu iten dabela, gauza importante bat, beroi, gozamena, eta jenti dizkintzezako nien proposamen edo egitasmo konkretu bat parte hartzeko ez horren beste igual gabizen muen idean mailan ibiltzeko, baina kulturazte baten antzeslan bat egiteko adibidez. Jentik gozatu iten dago, gustora parte hartzen dago, satisfazioa sentitzen dago, horrek beste jentea kontakizetan dago. Eta apurka gauzak egiten du ez. Honen danan adibide arrakastatzu haundi zabal kon bat zein izango litzeke. Eta guztetan erdin eure gure propagandan ibiltio, baina sonitxarrez, Euskal Herrizien honakoetan ez guraldetik bakarrik, askotan urtetan dan adibide, bertso munduena da. Bertso munduak azken baten, rekorrido badeko bat eskalatik azten dana, baina ardatzoren bueltan, zaletasunetik, herrizietako bertso eskoletatik, bertso eskola horretako jentie bertotan ibiltez aparte antolakuntzan edo zabalkundien be parte hartzetik. Eta hortik hasik, ardatz horretan gehitzen dauz baike, logika instituzionaleko eta ekizitzarmen jaurlaritzagaz, edo eskola garautuen bertzolaritze lantzie, eta baike bai, merkatuko logikako, edo merkatuko logika gaz B espliketan dien, hainbat kontu, telebista programak, edo bekeko finala beira, ez da? Hori bai artefakto mediatiko bat, eta euskaldunok bengoz modu arrakastatu baten agertzen garen eventoa, ez da? Eta hori da proba diren laburpena, ez dakit adibidetxo bat ekarri gai duguko zilarraztiena, segidun botati izango honena. Bueno, gutu lehengon, lehen espliko bat apur bat, Barbaro, hanbotu zekaritza proiektue, eta gero plateruena, kultur gintzat, eta plateruenak afantzok gire zautu gintzen dengo dozu, ez da. Plateruena sortu zen, eta zierako ideak ziren, euskarazko kultur gintzientzako plaza oso bat eukikie, eta gero, kanpoko kulturetara bezabalik eguena, eta tabar, ezagunek egitxeratu zen gauzak. Bueno, hasi ginenetik proiektuen gau jazta izan bat urte dira, 12 urte izango die, zabaldu zala 7, eta benala 2 urte udan, engainun geldian ditxo bat, gogoeta bat egiteko gure hasierako. Ondino proiektu bat baino, etzan nien, engeko idearizoa hartu, 4 urtetako bidien
zer bete gainun, zer ez gainun bete, edo didarizue berak noldatu izan ikusteko eta bat, gogo eta bat engainun, eta hiru konklusio garbi samarretara jau ginen, ezta? Bat zan, programaziotik aparte, sorkuntzarako saltu enbia gainulea, oza, Platerunak bere kultur proposamenak enbia bezala. Bigarrena zan, jentie parte hartzeko proposamenak landuri gainu zela, ez bakarrik jentie ikusle edo entzule izango zan proposamenak. Eta hirugarrena, Plateruena kultur proiektu bat zala, ez zala antzoki bat, ez zala lau orman barruen geratzen zen gauza bat, ez bagase, Durango osuen, eragin bilaren, proiektu bat. Hau dana zelan ez, lehen dauten txapa guztiaz bat datortako eta hori be, ez da niri bakarrik eta ez da nitakotzuenena bakarrik, ez da. Eta, laburri dute, gaur zelan gabizien hau, eta oso lan aldeko apustuen gainun. Hor, hainbat ekimen berezi bidi hartu bendun, zilarrezkoak, pinen gontzen izena orokorrien, Plateruek, zilarginek, zilarrezkoak, ezkaren askorik antza buruen, ez da usetan, ez da beti inventau behar munduen, eta horren barruen, gure arri bitxitxue, jendeun, zilar astea deitzen dugunera. Ontxe hile honen bukaeran ingo da hirugarrena, aurten gue Durangon bombardaketien 75. urte urrena izango da gaixe. Lehenenguen, Joseba Zarren handian obri izen zen, eta igez 80 die Durango. Baina, bueno, zer da zilarraztie bera, hiru oinarri deko zan ekimen kulturala, ez da? Aste tematiko bat izetie, euskeraz, gai baten inguruko aste bat izetie. Durangaldeko, zein Euskal Herri mailako hainbat talde eta gunekin elkarlanien antolatzen, eta hainbat adierazpide artistikotako sortzaileek, profesionalak zein amateurrek esaten dana, horrego bedik hor, baina, niko zaurretan txiku, hainbat disiplinatako artistak elkarlanien epiki, interdisciplinarrez. Lehenengo urtien, antolatzaileen artien, Plateruna eta Berbarroz gain, hau zen karrika antzerkitaldie, Durangoko bertako die, Euskal Herriko Literatura Eskolie, Batxillergoko Ibai Zabal, Jesuitiak, Maristak eta institutue, San Agustin udal aletue, eta udal liburutegize. Gain ziren, beren bere gireneko ikuskari bat, hor Gotzonek hartuaren parte baino gehitxo, kio berak iaben, Gotzon Rafa Rueda, Ainaute Horreta Gonzan, Una Iturrega, Karrikakuek, Nina Goliza, antzez lan batean izan San Agustin udal aletuen, aurki gutxa, petitar depenen lan bat, honek lapurtarra die, literatura eskoli emozan dudan liburutegi zen, hau zer mendiburenek emauen sarrin ikuin gintziri buruz, ibilbide literarizio bat egin duen Zeba Zerrandia jaixo zen hausuen zier eta bere akordatzen liburuko pasarte batzuk egin eta bar. Eta batxillergoko eskoletan tailer bat gideratoen Gotzon. Eta igez, 80 niko antzeko eskemie segidute, baina aurrekueri gehituzakin kriskitin dantzataldie, txistuitan boli literaturtaldie, honek justu 80 izazien oso emonkorrak, gerora adini hartu den jenti da, zemela ekatzen dugu zenien, normalin eskarra baten ostegunetan askoitzin. Eta videografik koiztetxie. Da, aurreko eskemia segidua ben, batxillergoko hori ingertu ingo izen gainun eta gaztieli eurek sortzeko bidie emon, lehiaketatxo bat izan, bideo lagur argumentari txuena. Baina, literatura eskola bat, beste ikuskari bat hau bai izan zela, guztiz amateur, oso Durangoko bertako jentiekin bakarrik eta, zoragarriz izan zen. Maitzie, baina prozesue eta gero nagoen forza eta barra. Eta hori eta urte kristonen dure martxuen amaiziran eta hengoz iziru manaz. Nagotzen izko zerbait baiten.
Bueno, arratsaldeon da, eskerrik asko. Igorrek esan da moduen gure gogoetak ez dira ikerketa kualitatibo eta kuantitatibo batetatik abiatu espada urteetan intuizioz egindako galdera batzuen iturritik, ezta? 2009an Euskara Elkarteen Topagunak eskatu zigun sortzaile gisa eta Euskara Elkartetako kide gisa gogoeta bat egiteko eta guk egin genuen izan gure artean, barruan, tabernan, lagunekin urteetan garatutako ideia batzuk apur bat ordenatu. Orduan gure gogoeta hau galderetatik abiatzen da. Eta uste soluziorik ez dugula ematen, gure ikuspuntua bai, baina batez ere guretzat galdera dira importantea. Eta sortzaile gisa lehenengo galdera da, eta hori dator, iazko Durangoko azokaren bezperan, ni hautseneako partaidea naiz, eta gogoratzen dut Gerediaga Elkartekoekin izan dako bilenen aurretik eta ja ari ginela mezu bat, ze mezu zabal genezakeen, Durangoko azokari begira, aurrek usten genuen aurrek urteetan krisia berba nagusitzen zala, Durangoko azoka, kulturari buruzko azoka bat, krisia zan berba. Beraz, ez ginen ari kulturaz, ari ginen ekonomiaz. Orduan guk esaten genuen, Euskal kultura ez dagoela krisia, sorkuntza ez dagoela krisia. Krisian egon daiteke industria, egon daiteke merkatua, egon daitezke instituzio publikoak, edo erakunde publikoen politikak, baina sorkuntza ez dago krisia. Euskaldunak oso sortzaileak gara. Guk hautsenean, 5 egunetan zehar, ordu erditik ordu erdira, euskarazko liburu eta diskoen aurkezpenak eduki genituen. 85 egunetan. Beraz, guk garenerako, iruditzen zaigu, ezin dugula esan krisia dagoen euskarazko kultura. Baina hortik etortzen zaigun beste gogoeta bada, eta hau nola da posible. Iaia mirariz, erantzun bat etorri zitzaigun, zergatik mirariz. Euskal Herrian sorkuntza sustatu egiten da, sortzaile izatea, persona, sustatu egiten da. Ez dugu azterketa kuantitatiborik egin, baina gure irudikoz ez. Hau da, hezkuntza arautuan zelan bai, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza horrari gara eskolara joaten garenean eta horregatik joaten gara inpozik eskolara sasoi horretan eta gero ez hainbeste, margotzen, kantaratzen, dantzan, eskolara ibiltzen gara. Eta batean, hori dena moztu egiten da. Eta ja, bihurtzen gara errepikatzaile, ez da? Gai batzuk ikasi egin behar ditugu, errepikatu, azterketak gelditu egin behar ditugu. Sorkuntza desagertu egiten da. Orduan, nondik etortzen zaigu guri sortzeko gogoa? Niri esaterako etxetik ez. Etxetik ez. Niri etorri zitzaidan sortzeko gogoa, behinola, nire etxean agertu zirelako, nire anaia zaharrak ekarrita, etxetik ez guraso, esan da, sorkuntzarako gogoa piztuko dizugu, ez. Behinola, nire anaiak ekarri zituen 2 liburu, nire irakorren dituen 2 liburu horiek, eta esan dut, jode, hau euskeraz da, eta gauza korrela esan daitezke. Nik ere horrela gauza baita egin nahi nuke, ez da. Baina hori ez da orokorra. Euskaldunak sortzailea gara, ez gara, berez sortzaile bihurtzen, ez gaituzte sortzaile izateko ez den. Hezkuntza arautuan sormena edo sormena lantzea, lantzeari guztien diogunetik norberak bere autuz hartzeraino, bide hori oso luzea, urte asko dira. Lehen hezkuntzan usten dugunetik, hezkuntza arautuan ez, sortzaile izaten ikasten dugunetik eta gero esaterako arte ederrak imaginatu ikasteko autu hartzen duzunera 15, 16, 17 urte bat daitezke, tarte oso luzea da, normala da jendeak sortzeko gogoa eta grina galtzea, ez da. Orduan, irakurketa hori bada sortzaileak ez gara berez, ez gaituzte ez den sortzaileak izateko. Eta zergatik da hau garrantzitsua. Gu konturatzen garelako, sortzaile izateaz aparte, antolatzaile ere bagarelako, hartzaileak ere bagara. Eta gu konturatzen gara, euskarazko kultur adierazpideetan
kopuru oso importantea edo importanteena sortzaileena dela. Hau da, guk gure burua autoelikatu egiten dugu. Ezta? Sortzailea da, gogoa daukana, bestek zer egiten duten jakiteko, bere kulturan zer egiten den jakiteko, gauzak askotan antolatzeko, badakilako beste inortz ez dituela antolatuko. Orduan, zergatik ez diogu ematen lehentasuna ere sortzaile, persona sortzaileak izateari, sormenak lantzeari. Zergatik ere, guretzat kezka oso nagusia eta gurea bezalako kultura txikiagotu, gutxiagotu, menostuta, zapaldu batean, politikoki, nahita egindako politika zapaltzaile eta gutxisteko batean, transmisioa ezinbestekoa delako. Edozein kulturetan, baina ez dago konparatzerik, kultura espanyol, frantzes, edo anglosajoi, ingelesduna, ez dauka arazo bera. Naiz eta horrein frantzesak eta espainolak kezkatzen hasi diren euren kulturen transmisioarekin atara kontuak. Zenbat diren eta kezkatzen hasita daude, ez da? Atara kontuak euskaldunok, ezote gaituen kezkatu behar, transmisioa, ez da? Transmititzeko zu zerbait maitatu egin behar duzu, zu zerbait barruan sentitu behar duzu, zeuretzat hartu behar duzu. Espada zeurea, funtzionalki transmitituko duzu, derrigortuta, ordaintzen ditutelako, baina zu maite duzunean gauza bat, berez kutsatu egiten duzu horrekiko zaletasuna, ez da? Ez badaukazu horretarako zaletasunik, ez badaukazu maitasunik, ez baduzu ezagutzen, ezinezkoa da, transmititzea. Transmisioarekin lotuta, konsuma. Konsuma ez dugu zan nahi erosketa zentzuarekin bakarrik. Euskaldunok, euskal kulturaren konsumitzaileak gara. Badugu sortzaileen berririk. Bueno, uste dut horretan munduko gainontzekoen oso antzekoak garela, eta batzuk kultura konsumitzaileak gara, eta beste batzuk ez. Baina, gure ustez euskaldunei gertatzen zaiguna da, kultura salea edo konsumitzailea ez dena ere euskal kulturarena, edo kulturarena orokorrean, bada konsumitzaileak edo hartzaileak pasibua. Eta pasibua esan nahi dugu, kontzeptu hori guretzat da, zuk ezelango aleginik egin gabe, nahiz eta kultura salea ez izan, jasotzea kulturaren berri. Hau da, euskaldun, kultura espanyol, frantzes eta ingelesari buruzko edukiak nahi gabe, bila joan gabe, ezer egin gabe, inolako aleginik egin gabe, jasotzen ditugu. Kalean, edabideetan, kulturalki eta batez ere politikoki. Politikoki hori da guri inposatu egiten digutena. Horrek zer esan nahi du? Kultura salea ez danak, eta euskal kultura salea ez dan euskaldunak ere bere izakera, bere diskursoa, bere janskera, befrakak, urte alkondarak, azkenean izateko modua horixe da, jasotzen duguna dala. Orduan, gu gara kultura espanyol, frantzes, eta ingeles dunaren hartzaile pasiua. Eta horrek horiek guztiek egiten gaituztegu. Orduan, horri irtenbide bat aurkitu beharko di euskarazko kultura. Konsumitzaile bezala, azkeneko ikerketek, edo nik uste dut, UESI, Mondragon Unibertsitatearen transmisio graduondoko horretan, 7.000 eta 8.000 artean kokatzen zirela. Oikoak, Durango kasokara 1.000 kasona gango dira, baina horietako asko behin baino ez dira joaten, edo ez dira hartzen oiko konsumitzaile bezala. Hau da, kultura bati arnasbidea eta biziraupena emango dioten konsumitzaile bezala, ez dira hartzen. 7.000 eta 8.000. Osoko buru txikia da, ez? Kultura batentzako. Bueno, gure ustez, alegin egin beharko genuke kopuru hori igotzeko, eta kopuru hori igotzeko modu bat izan daike euskalduna kultura salea ez dena ere, behintzat pasiboki, bila joan gabe, berak ezelango aleginik egin gabe jasotzea euskal kulturaren ber. Jakitea ze euskal talde dagoen, ze euskal dantzari dagoen,
ze euskal, ze bertsolari dagoen, ze aktore dagoen, berak aleginik egin gabe, ze hori guzti hori, kultura espainol, frantzes eta ingeles dunari buruz badaki. Estatu Batuetako aktoreen zerrenda bat egingo dizu. Estatu Batuetako, Espainiako, ez da gizan bat abeslari edo taldeen zerrenda bat egingo dizu. Larun bat gaboetan tabernan, euskalduna izan da ere kantatzen ditu. Eta euskarazkoak ez. Eta hori bakit Azkoitian ere gertatzen dela, Azkoitiako lagun batek esan didalako. Aldatu egiten dela. Orduan, euskalduna ez da horretan ardura bakoa, ez da gure ardura bakokeria, bakarri. Hemen urteetan inposatu egin digute kultura hori, inposatu egin digute. Inposatu, eta hori da politika kultura da. Eta hori inposatu egin digute. Bera, zer gertatzen dago? Argi dagoena da, azkeneko 50 urteotan esan daigun, Gerra Zibilean nio eskara, blanko ere, ezta? Euskal kulturan aritu izan gareno, eta euskal kulturan aritu izan gareno, esan nahi dugu, alde batetik sortzaileo, beste alde batetik eragile edo antolatzaile esan dezan, eta beste alde batetik hartzaileo, nahiko bakoitzak bere aldetik ibili gara, atomizatuta egon da euskarazko kultura, eta gaur egun ere atomizatuta egon da. Beste alde batetik, politika kulturali, euskaren aldekorik ez da egon. Ez da egon politika kulturalik. Hemen egon da politika kulturala izan da, bakarra izan da, espainolaren, frantzesaren eta ingelesaren aldekoa. Baina euskarazko politikaren, euskal kulturaren aldeko politikari ez da egon. Eta horiek izen batzuk dauzkate, ez dugu orain zerrendatuko, baina izena dauzkate. Ez da, edo ez dute egin esan, ez dute esan dugu, ez da egon. Ez da egon da, hirugarren pertsona neutroa, ematen du inork ez duela erabaki hori hartu ez. Ez dute egin euskal kulturaren aldeko politikari. Egin dutena izan da euskal kultura desagertzeko politika. Adibide, nabarmenenak gaur egun, Nafarroan gertatzen dena, edo Ipar Euskal Herrian gertatzen dena, ez? Orain, inposaketa ekonomiko edo krisi honen eraginez, euskarazko edabidei egiten dietena, euskara elkartei egiten dietena. Hori ez da egiten aitzaki ekonomiko bategatik, hori da, politikoki, ideologikoki eta kulturalki, erabaki oso konstientzia bat. Hoin dagoena da, izugarrizko aitzakia hori gauzatzeko, ez da? Bale, egoera horretan, 4 urtetik 4 urtera, hauteskunden eraginez, eta hauteskunde batzuen emaitzen arabera, agintean egon den jentea, egon direnak, aldatu joan dira, bakoitzak ekarri du bere kultur politika, eta bitartean, batez ere, herri mugimendutik sortutako euskara elkarteak eta herri mugimendu, euskal kulturaren eta euskaren aldeko herri mugimendu, bere bidea jarraitu dute. Hau da, aldatu izan dira agintean egon direnak, eta aldatzen dira 4 urtera, baina euskal kulturgintzan ari garenok, normalean berdinak gara, eta urteetan jarraitzen dugu. Baina ez daukagu erabakitzeko gunerik. Guk ezin dugu ezer erabaki. Ez dago gaur egun gune bat non euskal sortzaileo, eragileo, antolatzaileo eta hartzaileo gure iritzia, gure esperientzia eta dakigun guztia konpartituko dugun. Hemen gertatzen dena da, agintari politiko batzuek lantzean deitzen gaituztela gure iritzia jasotzeko. Eta gure iritziarekin gero egiten dute sudurpunta jartzen zaila. Eta guk esaten diegunetik, gauza batzuk hartuko dituzte eta beste batzuk ez. Baina guk ez daukagu erabakitzeko ahalmenik. Eta hori aldatzen ez den bitartean, euskarazko kulturak aurrera egitea oso zaila dauka. Oso zaila dauka. Hortik dator gure proposamena auzolanaren bitartez egitearena eta 3 ardatz horietan egitea, herri mugimendua, herrigintza, merkatua, industria
eta erakunde publikoa, instituzioa. Guari gara, hiruren artean kultur politika, euskarazko kultur politika eztabaidatu, adostu, onartu eta betetzearen alde. Baina kontuz maila berean. Ez duena balio da, batek esatea, venga, elkartuko gara guztiok, baina gero azken hitzak nire izango da, neuk erabakiko dut zer egin. Horrek ez du balio, hori trampa da. Zergatik ze, persona hori, agitean dago persona hori, alderdi politiko bateko persona hori, litekeena da, hurrengo hauteskundeetan ez egotea, are gehiago. Hauteskunde lau urte horietan, egon daiteke kultura sailea eta urte betera nekazaritza sailea, berdin. Hori gertatzen da. Edo handik, joango da, ekonomia sailera. Berdin. Eta lehen esan dudan bezala, ostera, euskal kulturgintzan ari gareno, gu jarretzen dugu hori lanean, egunero. Inurri lana egiten, ez? Eta euskal kultura eta euskarak bizirik baldin badago, gugatik da. Ez da erakunde publikoek azkeneko 50 urteetan eraman dituzten kultur politikoengatik. Ez da horregatik. Da gu, jentea, kalean, herrigintzatik, aritu izan garelako, tai gabe, etenik gabe, lanean, euskararen eta euskal kulturaren alde. Eukiko dugu guk zeo zer esateko, ez da? Entzun beharko gaitu norbaitek, ez da? Entzutea esan ni gu uste dut horretan ere jarrera aldatu behar dugula, eskean eta negarretan ibili barik eta penetan ibili barik gu apurrak exigitzen ere hasi behar dugu, adibide bat dago atzoko berrian, ez? Euskal Hedabide behatuki bat sortzea proposatu dute, eta hemen daude hainbat berrota bat edabide, ez da? Gu proposatzen dugun bidea, hau da. Gero aditzak, igual hor jartzen dugu euskarazko hau sinatzen dutenek eskatzen diete erakunde publikoei. Eskatu, igual aditza aldatu behar dugu, Eskatu ez, ezikitu egin behar da. Dagokiguna delako eta euskarazko kulturarentzako eta euskararentzako, euskarazko komunikabia ezinbestekoak direlako. Ez du balio esatea krisian gaude, hori aipatu dugu askotan, ez da? Antza, euskarazko kultura da, euskarazko kulturarekin desberdin jokatzen da, sailetan eta arloetan, ez da? Beste arlo batzuetan egiten da, bueno, zenbat azpiegitura behar dira, zenbat errepide egin behar dira, zenbat komunikazio egin behar dira, X, zenbat balio du, jarriko dugu diru. Euskal kulturarekin gertatzen dena da, hau da dirua. Zer egiten duzuen horrekin. Zeratik jokatzen dugu horrela. Guk eskatu behar duguna da, ez. Beste arloetan gertatzen den bezala, euskarazko kulturak baditu behar izan batzuk, behar du inbertsio kopuru bat, erakunde publikoek egin beharko zenuketena da, horri erantzun. Gertatzen da, gu ez bagara indar, ez bagara botere lobby bat, ez bagara indar faktiko bat, benetako bat, ez digutela kasu. Orduan, diru laguntza sisteman bitartez, egingo duguna da, gure artean lehiatu, haber zeinek aurkezten duen txostenik onena. Eta horri, haber zeinek betetzen dituen ondoen irizpide batzuk. Eta, orduan, txosten gintzan oso abila direnek, diru piloa jasotzen dute. Eta oso traketxak gareno, eta zuriketetan eta papeleoan galdu egiten gareno, zoritxarrez ez daukagu bitarteko ekonomikorik gure asmo solo hauek aurrera eramateko, ez da? Urduan gogoetak galderak horiek dira, ez da? Bada euskarazko kulturgintzari buruzko gogoeta kolektiborik, egiten dugu gogoeta kolektiborik euskarazko kulturgintzaren inguruan. Agian, itxaron gabe erakunde publikoek noiz deituko gaituzte, edo itxaron gabe legislatura honetan etedan euskal kulturaren plana, urrengoan kulturaren euskal plana, urrengoan planaren euskal kultura, esan dezagunez.
Euskarazko kulturgintza norrari da etengabe. Guk euki behar dugu zer esan, eta guk erabatiko dugu, ez? Azkenean erakunde publikoek zer egin behar duzu, kudeatu, herritarren nahi duten, ez da? Kasu honetan, zuek egin behar duzuena da, parte hartu gurekin batera maila berean, entzun, zer daukagun egiteko. Eztabaidatuko dugu, adostuko dugu, eta hori beha. Besterik ez. Hitza eman, hitza hartu, guk hartzen dugun maila berean. Gero, Igorrek azalduko da gure ustez, dekalogoa, edo, eginda daukaguna, ezta? Gero, horrek, dana da berotuta. Euskara eta euskal kulturaren arlo honetan, gure arlo honetan, dena da berotuta. Euskarazko edabideek espadute laguntzarik, euskarazko edabideak desagertzen badira, euskara eta euskal kulturak ez daukate komunikazio iturri, bat, galtzen dute komunikazio iturri. Galdu egiten dute. Badaukagu telebistarik euskaraz, ezin dugu gure lana, euskarazko kultura zabaldu, ezin ezkoa da. Ez dago modurik. Guari, ibili behar gara etengabe asmatzen, eta sortzen, etengabe. Eta zuek ondotxo dakizue, guk egiten dugula hau euskararen eta euskal kulturaren maitasunagatik, sentitzen dugulako, gurea delako, azalean daroa gulako, negarra eta posa ematen digulako, baina negatu ere egiten gara batzuetan, ez? Beti hormaren kontra eta beti itaurren, itailen, ez? Nahiko da esateko momentua ere jakin behar dugu noiz den, ez da? Eta, gure ustez, momentu hori bada. Eta gaina guk alternatiba badak, proposamena badak, guk auzolana proposatzen dugu. Hiruren artean, herrigintza, instituzioak, merkatua, elkarra etezen guztiok, eta auzolan batean bideratu dezagun euskarazko kultura. Auzolanan diogunean ez da elkarlana, gure ustez elkarlana eta auzolana diferentea da. Auzolana elkarlan mota bada, baina ez dizaiogun deitu botere instituzio publiko batek egiten duen bezala, nik deitu diot erakunde publiko bat naiz, deitu diet aktore bat egin dugu ikuskizun bat, eta hori elkarlan da. Zu, egin egin diezu, egin dute, eta jazta. Eta zu saldu duzu hori elkarlan, eta askotan batzuetan auzolan. Hori ez dago maila berean, zuk ordaindu egin duzu, eta erabaki duzu, hori erabatea ez dakit nora, diru bat inbertitzea, baina hori zuk erabaki duzu. Ez beste ino. Bueno. Orduan, gure ustez hori bide bat da, ezta? Eta gure ustez euskal kulturgintzan ari gareno elkartu egin behar dugu, eta gure artean eztabaidatu egin behar dugu. Euskal kulturaren egoera zein den gaur egun, zer egin nahi dugun, zeintzu diren gure gabezia, zeintzu diren gure indarguneak, zer den estrategiko euskarazko kulturarentzat, ze karo, Jaurlaritzako Lourdes Ausmendik berak esaten du, estrategikoa dela euskarazko kulturan, ez da egitzer, baina hori berak esaten du, Beste hori ez digu galdetu, Berak esaten du, guretzat estrategikoa hau da, eta euskal kulturgintzan ari garenentzat zer da estrategikoa. Zor gertatzen da ere, bakoitzaretan gure arloa dela estrategikoa, ez da? Gurea da beti importantena, ez da? Aktoreek eta esango dizute, hori da estrategiko euskal kultura, bertzozaleek ere bai, literatuzaleak ere esango dugu ez literatura da estrategiko euskal kultura, entzat, bueno, esar gaitezen elkarrekin eta esan desan, zer da estrategiko euskal kultura, hori adostu egin behar dugu. Horretarako elkar ezagutu behar dugu ere bai, askotan euskal kulturgintzan ari garen honartean ez dugu elkar ezagutzen. Ez dakigu ze baldintzatan lan egiten dugun, ez dakigu ze baliabide daukagun, ez dakigu ze azpiegitura daukagun. Izugarrizko aldea daude batzuen eta besteen artean. Dantzari, euskal dantzarien egoera, edo euskarazko antzarkiaren egoera ez dut uste parekarekin euskarazko musikaren, edo bertsolaritzaren, edo literaturarekin. Izugarrizko aldea dago. Baina hori ezagutu egin behar dugu, gure artean elkar ezagutu behar dugu, eta jakin egin behar dugu, eta erabaki behar dugu euskal kulturentzat zer den estrategikoa, eta zelan lortzen dugun helburu estrategiko hori. Euskal kulturarentzat. Bueno, hori dira
zenbait galdera eta gero, igorrek dekalogo antzeko bat ere badaukago eginda, igual dekalogoa berba maite ez dagoenarentzat, edo zenbakien urrenkera maite ez duenarentzat, kendu dekalogo hitza, ahaztu zenbakiak eta gogoeta batzen. Bai, nik edo zelan be bat ematek zer esan edo galdetu guruko balduke. Nik otzone galdetu guruko eta hartzen zuzien horre liguluko Etiopia eta narrazioak. Etiopia nero tutik ulertu, baina... Baina narrazioak, bez? Baina narrazioak, bez. Euskera zau esan leike, ostra, denekien. Ez dakik batek, bakik gatzi ziten da horrekotan berbi hartzien. Ondo. Abisatu ez dutela badauzko zela ondien gauza batzuk ezateko, 10 punto edo zerbait eta orduan gatxatu igual horren zain. Hori bukaera pomposo bat egeko zu artifiziala piztu. Bertzotan bukaeri pentsali da lehenengo. Berazten zara. Ezigitu itzarekin ez. Bai, hori oso duzte. Hori nola egiten da. Atomizazioa hainbeste gure aldean bakoitza bere aldetik atzearena alkarrekin adostasuna egin beste bizkarrak bilatzeko daukagun prestasuna eta hori esegitzeko orduan zein darruki daukagun nola indartu ez esigitzi bilitara aiatzeko. Auzolanaren dekalogo 10 puntu hauetan uste dut proposatzen dugula hori. Baina adibidea, lehengo astean uste dut argazkia oso adierazgarria zen, ez? Hartzen ziren Bilboko udaleko eskaileretan, aktoreak, antzerki ekoizleak, eta eskenakoak, ere elkartekoak, aktoren elkartekoak, eta hartzen ziren, esango nuke, 10. Eta salatzen zuten, euskarazko antzerki gintza, izorian dagoela, ez dutela programatzen, ez dela programatzen, eta eskatzen zieten erakunde publikoi programatzea. Irudi horrekin, argazki horrekin, ikusten baldin badituzu, 12 lagun, orain boterean daudenen logika horretan, agintean daudenen logika horretan, berai eskatzen zieten. Ikusten badituzu, 12 lagun, hauen nora dazko, 12 dira. Baina ikusten baldin badituzu, euskal antzerki edo arte eszenikoen alde. Ikusten badituzu hezkuntza mundukoa eragileak, ez? Zain ozi. Hori ere, hezkuntzan egunen batean hasi beharko gara jorratzen, ez? Edo euskarazko hezkuntzan ari direnek hori ez dute aintzat hartzen. Hartu beharko da aintzat hori ere, ez da? Euskal kultura hartzen baldin bada aintzat hori ere hartu beharko da aintzat. Hor agertuko balira hezkuntza mundukoa. Agertu izan balina gainontzeko kultura adierazpidetakoak, agertu izan balira euskara elkartetakoak, agertu izan balira euskarazko komunikabidetako eragileak. Hemen egin duten bezala eta folklore. Argazki horretan 12 izan behar. 60 izan hain esparro zabaletakoak. Joko zion baten baino gehiago, belarrian egingo zion baten baino gehiago, ostra, zer da hau? Indarrik gabezuk ezin duzu ezer ezikitu. Ezta? Atomizatuta baldin mazaude ezin duzu ezikitu. Euskal kulturgintzan ezin duguna, nire ustez behintzat, eta horretan hobetu behar duguna da, gu konturatu behar gara, hemen, hau armiarma sare bat dela. Ez dagoela, ez garela konpartimentu estankoa. Euskarazko erabiderik ez badago, euskal idazleok ez daukagu gure lana zabaltzeko, galtzen dugu gure lana zabaltzeko izugarrizko tresna bat. Gure lana ikusgarria egiteko, gure lana konpartitzeko, gizarteko oso importante bat galtzen dugu. Berdin gainontzeko kultura adierazpidetakoak ere bai, ez da? Nire ustez behintzat, horri salaketak egiten direnean, agerraldiak egiten direnean, eta bakoitza berea egiten baldin badu, argi dago horrek ez duela indarrik. Gaur egun bertsolaritzak lortzen duena,
lortzen du, hein handi batean, kapaz delako bek betetzeko. Espalitz kapaz bek betetzeko, eluke izango horrebesteko. Indarrik, eta uste dut, elukela lortuko, seguramente berez, bat ere bertzozalea ez den agintari politiko askoren ganik, jasotzen duen irunea. Jasotzen du bertzolaritza, eta respetua. Eta badauka zer esana. Eta bertzozale elkarteak badauka indarra. Eta bada nor, gaur egun agintari politiko batzuen aurrera joateko eta esateko gaizu. Nik 10.000 persona biltzen ditut beken, eta milaka lagun ditut bertzotan, bertzo eskoletan, hezkuntza arautuan, eta zu, nik kontuan hartu behar duzu. Seguramentean hauek egin da gero, euskarazko edabide eurak elkartu da gero, nik esango duke, gauzak aldatu egingo direla. Uste dute. Eta hauekin batera, egon izan balinaku, hezkuntza arautua, eta beste egin batera gire, euskal kultura, hau euskal kultura da, eta euskara da. Eta konseilua osatzen duten guztiak euren egon balira, eskara gutxi, horren gitxi izan dute, horren darra adierazten duzu, ez da, nire uste gintzat, Ez, nik, bertzotan be errezago da atzetik etorti, kontuan, ez da oso ondo entzun duen. Ez, beha, evidentia ez dala erreza, esan otostantzia ningo gunke, ez da. Bertzoa elkartien adibide ipine hau gotzone, eta bertzoa elkartie batzen danero, gogoratu inbida, 25 urteko ibidea dauela, horren atzien, azpikik sortuteko movimentua dala, sortzaileek eta saliek bateratu da bezena, hezkuntza arautuen parte hartzen dena, eta ez dala goizetik gabera egin jan ezer, eta hor ikasbideri baldin badau justu da, nik uste bi egize da, bi gauzatan geuk espabila bile lehenengo, espabilan zigarela, solizionez, baina bi gauzatan batu ez bakarri batu ondo batzi ez da. Bi gauza bintzeten bidi, helburuek adostu eta konpartidu eta helburu konkretu samarrak, eta ez dut nik ustot bebai, diskurso bat be adostu bidala. Exigidu berri ondino geuri be gogorra egin zaku, ez da. Eta aukeratu dik egizte bat, baina gogorra egin zaku, kontua bebai, gehu bastante, nik ustot bastante gotzan, ibilia dela orobar, premiak dienak dielako, eta egizialako bebai, proiektu askon bizilotena bilo egontzen baitan egontelako eta dagoelako, hainbat erabidete itxiri, ez da. Eta alde horretatik nik ustot pentsamentu mailan eta diskurso mailan behar purat armauen bido gule eta zertu, ez da, eta hor badau lan desente hileko, eta niri iritzate beti gora enbidan zo zer danez, igual honetan, bat-bateko eskalie izendik ela honena. Errizetan, igual errezago da, horraino aliago bida, noski, baina gauza batzuetan igual errezago da errizetan iki horre gauzak. Beste elkartiek ez dauzako hain ekizilo eguntzan menpe, eta proiektu konkretu konpartidu ezkero hainbat kulturan jarduten dabien lanetariko hainbat taldek, momentu baten, udal bati planto aldotzi zelako hainbat gauza, ez da? Eta bihar bada, aitzindari zen, eskaiz hau ez da izango, horreik asinaz bertza elkarteaz hau ez da izango, goizetik gabera lortukoan gauza bat, eta gero exigidu zelan, hori bihar guztizien bida, eta gero akordaunaz, oingo euskaltera anontzisuaz, ez da? Simple, askotan egiten gara, exigidu ez esateko, esaten dugu, agintari eskatzen diegu beren erantzunkizunari aurre egin diezaiotela, ez da? Euskaldera anontzisua da, jefe, usteot, personetan egin dugu gama, osa beraz garrasiaren presidentzat, klientiekin, lortzen da larrema da, esaten da hori simple, ego da soldati. Gero hor badau, eta astu dut, beti erabiltzen duen datu bada, baina konseiluak 2010ko azarren, Euskararen unibertsua pauso bat aratako jardunaldi batzuk egin zituen. Iruñako planetarioan eta ondori batzuk atera zituen. Aztertuta, hezkuntza duen euskalduntza faltatzea lan mundua, edabideak eta Euskara elkartean baldintza.
postura ez zuten aztertu. Baina, bueno, datuak ez dira oso diferenteak izango, ez da nabarmenik egongo. Eta beraien ondorioa zen, bat, azken 25 urteotan Euskal Herri osoko instituzio publikoetatik bideratutako hizkuntza politikek bere horretan badiraute euskara ez da egundu normalizatuko. Ez da egundu normalizatuko. Ondorio. Bigarrena zen, ez dago aldeko baldintza politikorik, beraz, ez dago aldeko baldintza ekonomikorik, beraz, ez dago aldeko baldintza juridikorik. Euskara eta nik esan dute, berez datorrela euskal kultura. Ostera, babes soziala gehiengoa. Esaten erraza da, gatxagoa, baina esan babes politikoa, ekonomikoa eta juridiko gure aldeko izan daiten, erabili dezagun gure aldekoa den babes soziala, ez? Roosevelt adori. Babes soziala gehiengoa bada, euneko 60 piko esaten zuten, 70 ia. Gure aldekoa bada, erabili dezagun babes sozial hori. Hau da, azkenean sujet, baldintza politiko bat bihurtu behar da hori. Baldintza politiko esan nahi dut, agintean dauden eta euskararen eta euskal kulturen alde egiten ez duten horiei baldintza jartzeko. Igorrek esan dago duen, 25 urte beharko dira, Bertuzal elkarteak egin dago duen, ba igual, bai. Baina, bueno, az gaitezen. Baina, bueno, ondorioa eta formula horren emaitza ez dakit horren kontra inor egongo garen, ez? Babes soziala badaukagu, hori da erabili behar duguna. Claro, babes soziala nondik hasten za erabiltzen? Herritik. Eta, claro, guk egin dugun gogoeta hau, ez da makro gogoeta bat, ze kultur politika ez da bakarrik Baskongadetakoa, Nafarreko gobernuarena, edo Euskal erakunde publikoarena. Herrian egin behar da kultur politika. Osea, Azkoitiko udalak eduki behar du kultur politika bat. Nor parte hartu behar du Azkoitiko udal kultur politika? Azkoitiko kultur sortzaile, eragile eta hartzaileek. Eta horiek egin behar, diseinatu behar dute, adostu, eztabaidatu. Azpeitiarra onartzen dira. Onartu eta betearazi, horiek egin behar duzue. Eta hemetik 3 urtera beste agintari politiko batzu baldin badaude, baina zuek dar nahikoa baldin badaukazue, ez dute besterik eukiko, zuek esaten duzuena egitea baino. Eta hori da lortu behar dena, eta hori egin daiteke. Hau teoria da, Gu larrabetzun horretan ari gara, eta badakik, ja, aurre ikusten dugu izango dela, igual, 10, 12, ez dakizen bat urte, baina bide horretan hasi gara. Eta, orduan, gure helburua da, dagoena dagoela, kulturgintzan ari garenok, eukitzea, erabakitzea, zen motatako kulturgintza egingo dugun Larrabetzun, Txorierrin izan beharko litzateke, berdin, eskualdean, Txorierri Urola, Gipuzkoa, Baskongara, egun batean bilduta bagaude hobeto, baina Nafarroan berdin, eta Iparraldean berdin. Eta egun batean Euskal Herri oso bat baldin bagara, berdin. Guk uste dugu behintzat, teoria horrek balio dezakela. Oin, beste gauza bada, Euskararen egoera eta Euskal kulturen egoera oso diferentzia dela, ez? Euskal Herri osoa, ezta? Hartu beharko dira beste pausu, beste tempo bat, beste arnaz bat, beste neurri bat kultura artekotasuna landu egin beharko da, baina azkenean kulturgintzari, ekonomiari buruz nork egintzen du. Futbolzaleek egintzen dute, ekonomilariek, bankeruek egintzen dute, ez? Kulturaren inguruan nork hartu behar ditu erabakiak. Joder, pues kulturan ari da jentea. Baina lan errazten digu. Ez, akordanaz bakarrik Roosevelten entzun dugu zuen? Ez. Konten got, kuritia eta. Ez, egizia da, segun nur, bebai, karo, Euskal Herrian realidade soziolinguistiko oso komplejo da, eta Durango bera, ez da Larraitzu, ez Azkoiti, ez da. Eta Durangon, segun zerreikie, agintien dauen antzat, eta egon leiken antzat, erabaki politiko bat hartzie da.
Eta kontetan dago Rooseveltek sindikalistak koteako zenien txesuride, euren eskalizek entzuta bezala isil-isilik. Sindikalistak ez eta bien, enbizte orgullo bajatu dira por nadie, xokolata, eta gizuna gantza isil-isilik entzuta esan, da maitzea binien sindikalistak euren eskari guztizekin, Rooseveltek ezagutzien oso ondo, ados nauzuekin. Oin, urten zaikik kalera, eta derrigortu nahi zue, horrek erabakizek hartzea. Rajoy egin Bueno, ez dakit besterik ere. Gure Niretzat izan da berria gauza hauek. Bueno, berriak ez ezagunak bai, baina horrela sortzaile izatea, gero auzolan izan da modu batez sortzaile izateko, baina momentu honetan pentsatu behar dut, zuek esandakoa eta zuek esandakoa denbora guztiekin egon naiz, nire formazioa izan da, nire hezkuntza izan da, nire herrian, familiarekin, nire daukadan guztiak bidali didate, eman didate, baina nik onartu ditut karakargarria zirelako. Beste batzuk jateko modua, beste batzuk kritiko izatea nahi bat. Orduan, nola egiten da pertsona? Nola egiten da taldea? Nola egiten da pertsona? Galdera horiek buruan daude, nik lehen esan dut hori, hori konstiteki egindako gauza da, hemen Euskal Herrian agintean egon diren alderdi politikoek ez dute euskararen eta euskal kulturen alde egin. Gaur egun esaten dizutenak Durangoko azokaren bezperan etortzen zaizu Eusko Jaurlaritzako ordezkari bat, Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkari bat, eta esate dizu euskara sustatzen dutela, eta beti egongo dira euskara sustatzen alde, eta elkarlanaren alde, eta guztion artean euskara eta euskal kultura aurrera egin behar duela. Begiratzen dituzu aurrekontuak, eta horrek ez dute gezurrik esaten. Eta begiratzen dituzu Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrekontuak, eta 80% ez da euskal kulturen aldekoa. 80% da espainolesko eta ingelesezko kulturaren alde. Dirua inbertitzen da kultura horretan. Gero esango dizute euskara sustatzen dutela. Noski, 20% ez da 0 baino gehiago da, ezer ez baino gehiago da, claro. Sustatzen dut. Hori ez da sustatzen, hori trampa egitea. Zer, gero zenbakiek hor daude, eta hori publikoa dira. Iratzen dituzu, Bizkaiko Foru Aldundia, diru laguntza. Bilboko udala diru laguntza. Ez esan euskara kulturaren alde eta euskara sustatzen duenik, gezurra baita. Zu ari zarena da, birriñak, soberakinak ematen euskal kultura eta euskararen alde. Eta hori konstientek egiten duzu, nahita egiten duzu, erabaki politiko bat da. Beraz, jentea ez engainatu. Tontoak ez gara. Eta, euskal kulturaren inguruan ez da bilena, agertzen da, Durangoko azokaren bezperatan, esan ez, euskarazko kultura sustatzen duela. Zagatik zareko zalantzan. Baina kulturgintzan ari denak, eta gu aritzen garen baldintza ekonomiko, azpiegitura eta laguntza esan moduke iaia moraletan ibiltzen garen, badakigu hori ez dela egia. Hori erabaki politiko bat da. Ematen dion bezala Bizkaiko Foru Aldundiak azkeneko 4 urteetan munduan zehar bere itxasontziarekin dabilen tipo bateri 1.000 euro persona batik, itxasontzi batekin bueltak egirtzeko kulturatik, hori ez da euskarazko kultura sustatzea. Ematea 900.000 euro interneten lan egiten duen fundazio batik, hori ez da euskarazko kultura sustatzea. Ez da euskarazko. Eta zenbakiek, zuk esaten duzun guzti hori gezurtatu egiten dut.
hori nahi da egin da. Eta futbolean, zenbat milioi, eta ze ekoizten bebe. Gure atletik maitearen zelain berria egiteak hipotekatu du euskarazko kultura, betiko, Bizkaian. Bueno, atletik zalea gara, subentzioaren kontua, zein dira subentzioa, zein ematen zezkie diru laguntzak. Baserritarrei, diru laguntzak ematen zezkie, eta gero diru laguntza horiek saltzen dira mundu guztien, eta banko egitetzei diru laguntzak egiten. Eta futbolista ere ez, eta... Ingenieri diru ez. Hori egiten diru laguntzak egiten. Enpresa ere ez. Hori Mazde da, edo... Zeran da, bankoena izena ez duzie, flujo monetarizu azkartzi, edo beste... Ez da bihau epesiple esaten, claro. Euskat, komplejotxo egin jozko zi. Hor gertatzen da, gero, kultura artekotasunarena, ez da, eta kultur bizi garela, talka baten, ez, kultura asko, gero, honek, ez, oraingo jaurlaritzak esaterako, behin eta berriro esate dizu, edo Etxepare Institutuak esate dizu, beraiek sustatuko dituztela hemen dauden kultura guztiak denak maila berean egongo badina bezala. Euskara normalizatuta balego bezala. Duan guk denei berdin, denak berdin tratatu behar ditugu. Ostia, hori da euskara sustatzea, euskarazko kultura sustatzea. Zuk badakizu sobra ere badakizu euskarazko kultura ez dagoela. Euskarazko kultura berean. Beraz, trampa egiten ari zara. Etengabe, ari zaizkigu, trampa egiten, ez? Madriko buelta direzela. Madriko buelta eta... Aztemagara zerrenda egiten oso luzea da, baina hori, jentea ez da ibiltzen aurrekontuak astartzen, baina apur bat sindikatzaileak eta gaurrentxuak garen, bai, eta gero zenbakiak ikusten ditugu. Eta gero ditugu, betzen nioen bazuk euskarazko kultura sustatzen duzulako, guk hemen sobra guztiak hartzen ditugu. Eta gero, gure artean, hori da, ez dakit, zelan da, lehoietara montatzea zela, ez, eta lehoiak euren artean burrukatzen dute ia zeinek, batak beste hil behar badu ere. Guk elkarreztu biltzen, ez, baina holan ibiltzen gara, diru laguntza sistemak horretara garamatza. Nabarmen. Eta hori herri askotan dago, Aldundietan eta jaurlaritzan eta holakoetan dauden eredu berdinak hartzen ditugu, herrietan diru laguntzak banatzeko. Hori ez da herri ikuspegiarekin kultura egitea. Hornik galdera bat, jake bueltak ematezten asko mandiozten ingurun. Importante izan dira artin desarrollon, mesenazgo, ez? Ni beti ikusen dira mesenazgoen gaur honen dagoela autogestizue eta instituzio laguntzik kartin. Etzea zu hor kokatza duzten noaz? Kartin, ez dakit zango leuken, desde luego bada, izen lehike, izen biko leuke, lan dubiko gonken bide bat ez beti egoteko ebai, hori, instituzioen diru laguntzen, edo ekizkontu nuen, ez da. Kau, esenaz gu ebera kontzeptue, normalien lotute dau, artista jakinen batekin bebai, orduen ordia, ez dakit, luzein ginke berro bat, ez? Oso ondo lehikena gainera, mesenaz batek, ekiz kantari bere laguntzien motia, ez da? Beste kontu bat izango litzake, antolatuteko kultur dinamika bati deitu egun, ez dut izango elkarte, ez zehazki, ekiz enpresak edo ekiz persona dildunek papel hori betetik, desde luego, ventaja edarra ingo leukizku, ez da kokatuko lukeen bat eta ez dien artien, ez da beste kezkatzen bat eta ez dien artien dagoen, baina bada, zera txiki batzuk bat dauz, banito zelaia beki emoten dago familielak, banito zelaiak egiteko diru batetik, ez da? Entorriak egote kontuen esan duzu nien, ez? Claro, bere momentuen jaurlaritzak emotzu zenien datu ekonomiko egin zegoen, baina, bukeari... Ontxe mundozo, la oreja de Van Goghi... Ez da egizien bat, baina esago da parte orduen... Euskadien irudia munduen izango da espainoles.
baina parte orduen, bigarren diskorako ja, eta folioia montzan lehenengoaz da Jaurlaritza porro bat atxanto izan, laboralak emotzen ez dakizen bat diru eta, bueno, publikoki, bueno, saldutan, eta, bueno, aquí, zidez aztertu diko litzeke bai, ez da, bueno, azken baten dira, persona baten proiekture, bestalde proiektu bera nik ez dut kritiketan, edo kritika honeike, baina, bueno, kontuetan kasuen beti onako kontuetan kritikabli ez da proiektu bera, ez Jaurlaritzak horri euskeria munduratzeko emoti ez da gizan bat diru, ez da beste batzuk itxota gabizenien biarria. Baina, bueno, zurira jota, igual espabila epiko gonka apurat horretan. Nik ustot, horretan be, lehen esan dut diskurso maia eta apurat dutzana garela, horretan apur bat aurrejuskuekin, aurrejusku txarrekin jokatzen dugule. Erreza hoitexaku diru publiku gaztetie kulturan, enpresa pribatu eta diru eskepoti baino, ez? Satarra da, bertolari txapelketan, satarra da, bebekan logu, hori uste izango balitzu Renaultena, satarra da biztara zua Jaurlaritzana baino. Bueno, igual edukezetan izin bide. Ez ni hortik nintzela lopisket pentsatzen, mesenaz gutatzean da, adibidez, nik uste dezet, baina, bueno, plantea baino. Futbol munduen, ez da zatarra, hemen Renault eukitzie, o ez da gizar eukitzie, Ez futbol munduen. Hombre, nik ez ipini, Ez da, Herri kiroletan, herri kirola da euskalduntasunaren simbolo bat, askoran egiten dutenean, egurrean egoten da, pegauta karnizeria. Bello pelota final bat, geratzen da horma satirik, ala. Eta alkarta handi bat dago, eta alda despozu dutira. Herri kiroletan. Horregatzat, zuek izaten zuten bezala, maiko hirugarren hanka horrekin baite jolazten jakin ekordezu, merkatuarekin, bi aldetako igual interesa bat dugu bentzen, horrea. Hor behira da zinbiku, Hemen bertso batenio, beste ekitaldi baten markako bertzero bat bat. Hor behira da zinbiozu, eta hor numeroekin dira zen. Hombre, ez baldin mazean jo, eskale bezala. Beste nivel azpitik indartzu batean ez? Eta ez hori bakarrik, posizioa galduz, kasu konkretu bat esango zut, BBK-ak ez oingo azken dugu biluzik eta goiak krisizen larritzia, zen da laburte, Bilboko gazten nagusitzen, egunero egiten da bertu zaio bat. Ni zifrotanena zain zorrontza baina, ustot osotasun nien, BBK-ak pagetan dagoela. Baina da laburte, saben diru bitxio epinikoa dela, ez krisize da ipatute, eta sorti zaiotik bi jausteko tan egon ziren, azkenien erabak izan, diru bitxio bat zengoan bilo, baina sorti mantentzi, eta hori beste kontu bat. Eta, karo, handik denpora batera, beste Euskal Munduko eta elkarti beho izanien, beste arlo batuterako eta diruzke, jakin gainun, BBK-ak erabakia dela beste irudi bat lantzen hasi dira. Euskal irudi hori, ez dutora moten Dilunako gare irudi ez da. Igor, hortzio FK kopistegia eta eskutik duela. No, zaibak izu FK kopistegire joen danok. Nola gauzak egiten behazibiko? Hori, ozein, kirol topaketatan eta Zatzerateako eskutxen ikusten bali baun Diego Gartziaren maratoi berria eta zenbat jenteak beste hori. Zenbat jente asko? Kultura gertatzen dena da badauela alako naife edo eslobismo kultu bat eta hori gehienetan izatea sortzailezik batik.
hartzaile arrunt batentzako joatea kontzertu batera, eta behira, Heineken jasaldia, ez dakit, edo Bilbon bebe kalaita, eta bituz bat. Sortzaile askorentzat, dirua eta artea, nastea gauza, ez? Hori azkenean... Hori egunero jaten da bienak, jaten da. Horixe. Egizean, nik ez doa nire buru ikusten Renaulten mikrofonoan eskaini horarte, bale. Auzolana gizarte ikuspegi bat da, ez da eslogan bat. Auzolana herrigintza helburuekin lotutako elkarlana da, ez edozein elkarlan mota. Auzolana herrigintzarako antolaturiko pertsonak dira, helburu zehatzak bezain inportantea dira, jendea eta funtzio soziala. Auzolankide dira, hasieratik buru belarri dabilena, zein ekintza jakin eta xume batean parte hartzen duena. Auzolanak auzokoen lanerako baldintzak ezagutzera garamatza, eta beste kontzientzia maila bat ematen digu gainerakoen lanaz, aberastu egiten gaitu. Auzolana talde lana da, batzuetan eragiletza izan daitekeen moduan, beste batzuetan laguntzaile izatea izango da. Auzolana horizontala da, pertsonatik pertsonara, talde edo elkarten baitan zein herri mugimendu, instituzio eta enpresa arloko eragileen artean. Auzolana erabakiak adostea eta zereginak banatzea da, bakoitzari dagokion esparruaren arabera. Auzolana prozesu bat eta ikasbide bat da. Jarrera irekia eskatzen du helburuei eta emaitzei begira. Auzolanak lana egitea esan nahi du, auzokoari begira geratu barik, eta bizipozez lan egitea.